Almen Arizmendi ikastolako ikaslea gara, debatxera bugarren mailakoa, eta gaur gazenen hartu duelako parte First Lego League txapelketan. Txapelketa hori Zamudion itzen da, abenduaren 13an, baina horra ez gara ikastolako taldeanak fango. Horregaitik gaur hemen indou barne txapelketa txikitxo bat eta hartu dugu parte Almeneko 3 taldek eta Gaztelupeko 5 taldek. Eta Almeneko taldeetanetatik bakarra sailkatuko da eta Gaztelupeko 5 taldeetatik 2. Beraz, hiru gaur irabazten daben hiru taldiak fango dira Zamudiora abenduan. Baina talde horra itxas gain fango da gero ikastola osoko batxilergoko talde bat. Proiektuak hiru zati dauko. Lehengoa da ba mai baten robot bat programau eta horrekin ba misio batzuk edo ba lan batzuk itxia. Bigarrena da proiektu zientifiko bat aurkeztia eta gai baten inguruan izaten da. Aurtengo gaia izen da zerbait modu berritzaile baten edo erakustia eta gure proiektua izen da Almenen baratza jartzia eta ba bertako konpostajiekin eta ba gusten dugu bideragarria da lan, ze gainera leku pixa da eta ondo ikusten dugu eta gainera interesante pentsetan jaku ba ikasleek hori ikestia eta hori. Eta hirugarren zatixa da bloga eta hor paten gara gure lana lanen berri emuten eta ba ditugun arazoak eta aurrerapenak eta hori. Proiektu honekin bat ezbe hiru gauza lantzen die. Alde batetik talde lana, ez? Ba 11 pertsonako taldea dielako eta ba azkenien koordinauin bidalako danon artien ba dana ondurteteko. Gero beste alde batetik ba teknologia lantzen da, ze ba arlo hori da, ez? Ta ba robota programetako eraikitzeko eta ba hori dana itzeko teknologia ikasi dou. Eta beste alde batetik be bai lantzen dou ba ideia berritzaileak edo lantzeko kapasitatea ze proiektu zientifikoan ba buelta asko mundu hori sentatzen burua pentsatzeko zer irakatsi eta horretarako modu berritzaile bat. Así que hiru gauza hori ikasi ditugu, landu ditugu.